Donostiako Atano hirugarrenetik arratsalde on dizuela pilotazaleok. Gaur oso egun berezia izango dugu hemen, lehendabizi Bengoetxea 6garrenak Donostian jokatuko duen azken partida izango baitugu. 800 sarrera jartzitezken salgai, denak saldu dituzte, eta hau izango da Oñatzak hemen jokatuko duen azkena, bera Aretxabaletarekin arituko da, aurkariak Pello Etxeberria eta Bikuña izango ditu. Eta ondoren berriz, Binakako txapelketa nagusiko 7. jardunaldiko partida agitz interesgarria, bikote altsuren arteko norgehiagoka. Irribarria eta Rezusta batetik, Peña bigarrena eta Albitzu bestetik. Abel Barriola, arratsalde on dizula. Arratsalde on, Xavier. Bueno, arratsalde polita daukagu, oso. Bai, arratsalde oso polite daukagu, ez? Zuk aipatu bezala oinatzen azkeneko partidu izanen da, hemen Atanon. Eta hemendik aurreko guztik Gasteizen, Iruñean, Tolosan denak partidu berezik izango di, ez? Gaurko ere alaxe izango da, eta gero partidu nagusiare ikusteko izanen da, batez ere partidu oso garrantzitsue Peña eta Albizuntzako txapelketara aurrera doa. Espero ditugu etorriko direla, baina guanjiken behintzat partidurik ezin irabaziz dabiltza. Alaxe da bai, eta lehendabizikoa galdu eta erabat kontrago dinamikan sartu ziren, ondoren berriz geroztik jokatutako guztiak galduak dituzte, eta gaurkoa oso garrantzitsua izango da bikote horrentzat. Elena Azpeitia, arratsalde on dizula. Arratsalde on, Abel, Xavier pilotazaleok, arratsalde on Donostiako Atano hirugarrenetik. Xavierrek aipatu du, alegia 800 sarrera saltzen jarri zitezkeela, eta denak saldu direla, beraz lastima izan ere Oñatz Bengoetxea oso maitea da leku guztietan, eta nola ez, baita Donostiako pilotaleku honetan, hementxe lortu zituen Oñatzek bere ibilbideko lorpenik handienetakoak, esandakoa oso maitea da hemen Leitzako aurrelaria, behar bada jende asko gelditu da, etorri ezin da, sarrera lortu ezin da, baina oraingo egoera tamalgarri hause da, bizi duguna, eta horixe da. 800 izango dira, eta seguruena aukeran askoz ere gehiago izango ziren gaur Atano hirugarrenean. Diruari dagokionez, lehen partida honetan parean aterako da dirua, beraz gauzak estu ikusten ditu katedrak, eta bigarrenean berriz ez. Bigarrenean oso garbi aterako da dirua, Irribarria eta Retustaren alde. Horrelaxe beraz, gaurko kontuak, etenalditxo bat egin, eta arratsaldeko 5 janko hasteko moduan ea izaten garen. Ez zaiteztela urrutira joan, gaurko hau ikusteko izango da. Donostia Atano hirugarrena, eta badoa Bengoetxea 6garrena, hemen jokatuko duen azken partida irabazteko asmo sendo. Aretxabaletarekin jokatuko du aurkariak Pello Etxeberria eta Bikuña, bikote gaztea. Jokoan ekimena ondobidean askotan eramango duena, baina Bilbon ere ala handiagoko pilotariak hartu zituzten mendean, eta oso ondo jokatu zuen gainera Oñatzek, eta bai, bi bikote oso ezberdin die, batetik urdinak nik esango nuke indarra, sasoia, abiadura ematen dio pilotari, gorriak aldiz bi pilotari teknikoak die, nola bat esatearren. Eta aurrelarien, gaur Oinaz da protagonista, dudike gabe, eta aurrelarien arteko kontrasta ere handia da, 2002 urteko urriaren 5 egin zuen debuta Bengoetxea 6garrenak, 2022an sartu berri gara 20 urtera. Doa ez du 20 urte betetzerik izango enpresa handietan, baina dakizuen moduan jokatzen jarraituko du, data horretara iritsi bitartean beste maila batean eta beste erabateko partidetan. Eta erasoan hasi da. Aretxabaleta.
Barruan. Jaitsi Andoni. Mugitzeko eta erraza denik ez du ematen, Ez, frontoi hau berare exigentea da, esan nahi dut. Ez da Gasteizko frontoia bezala, baina hemen ere frontisetik salida handia ere ez dauka, eta gero lurren ibili iten da pilota, Hau defendatzeko beti zaila da, eta bai, pilota hasiera hontan zekena dirudite, mugitzeko zailak, indartsuak. Lehen da biziko pilota hori gora joan zaio Aretxabaletari, bat eta huts urdin. Eraman Aretxabaletak. Atzera Bikuñak, ongi. Oso loratua, ezkerra ire hau. Eta burrengo pilota gara, motzean zoragarri irekitakoa. Loratua, baina zulen oipatu zuen bezala, kentzeko ez da bat erreza pilota hau, Eta gero ondoren, nahiz da ongi joaz izan, atera indotobitik eta horrezin izan du dio kendu inatze. Erra. Bi eta huts. Eraman Aretxabaletak. Pello Etxeberria, atzera. Azpitik Aretxabaleta. Seitik Bikuña. Piloteo ederrean bi atzelariak. Alaxe da, bai. Eta ederra, hausek mugimentuk eta ongi merdien den aurrelaririk entzeko, eta alaxe hidi eiken. Hau, gozatu gabea eta txapapera, bat eta bi. Aretxabaleta saskira zuzenean. Gerriarekin eta asko laguntzea eskatzen dute pilota horiek. Eta pilota gada bakoitzean ahalegin handia. Alaixeagoaren bila joango direla iruditzen zait. Batez ere igual azpitik gehiago ibiltzen dena, beti esan izan dudu oinatzek pilota klase hori zen matxe duen, berak efektuakin, eskuorpoakin eta askotan jokatzen dure bai efektuak emateko eta hori txeko pilotaik aproposenak, pilota hoitxek izaten di, pilota azkarroik, oso gutxi altxatzen dien pilota hoik. Bolea zerantzun dio. Etxeberriak. Atzera pilot. Ez da bain besterainoko alderik, Ez, gaina esango nuke pixka botea arroxa marra ematen du lata dena, pilota honek, Bengoetxea. Ormabikoa, ez du engainatu Pello. Bolea hor da Bikuña. Jo, aparta. Eraman, Aretxabaletak. Bien tartean luze, jaso. Bederatzitik Aretxabaleta. Eutsi Andoni Garroarro.
kanpora gaizto. Bigarrenean. Bai. Izan dela adierazi du horretak. Eta txalo zaparra da galanta Leitzarrari. Hortaren bila joan da. Bai, nabarmen. Garbi. Garbi bigarrenea, bai. Hor asko ez badiozu gurutzatzen behintzat. Modu honen ez badozu asko behartzen, hor gero efektuak eta ia beti kontraerasoan mina hundi egiten doinatze. Oin ere intentzio guzikin joan da, txostan bile. Eskuinekin indo okerrezpan hau, baina ezkerrak injo izan balu, edo zer gauziteko gai izango litzek ere bai. Zabalea, txokora, bi pareta iten ere oso ongiten du ezker horrekin, eozin gauz. Txokotik sakea. Luze. Bebetik, bien tartera, eraman Pello, gordo aukera, ez gurutzatu, baina nahikoa izan da. Ez du gurutzatu eta Pello berriz eskuan ez du behar bezala sartu. Eta ongi gozatzen ez pauzu, pilota hau erori egiten da. Iban Etxaniz, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, arratsalde polita dugu gaur Atano hirugarrenean. Bai, ala matu behintzat. Bengoetxan azkenengo partidutakue eta gero lehenengo mailako ere politia partidua. Eta bueno, a ber, partidu honak atatzeien da. Beste asko bezala Bengoetxea zalea, zeu? Bai, bueno, pelota zalie gehien bat eta bueno, Bengoetxan azkenengo partidutakue dela aprobetxauta, ba, bueno, mentxe. Ekarpen handia egin dio pilotari oinatze. Bai. Beste batzun ingurun ibili berri zen du, Aimar Leizola eta Iru jotoko zeizko, eta hortxe baino hoien atzetik usteto benetako izen dela, eta merezi dula bukaera poli bat aukitzia. Bueno, zeu ere, zinen garai batean profesionaletan, pilotan, bigarren mailako lauterdian finala jokatu ere bai, ez da? Bai. Ja, oindala urte asko, baina bai. Oindala 20 urteo, 21 urteo, auskalo. Bai. Baina, bueno, hortxe, ibili ginen urte batzuk, asko ez, 5 urte ibili nintzen, da, bueno, disfruta genuen ordun, da, onja, gaztiek ikusten, da, hola. Ederki, gero txapelketako partida ikusiko dugu, Irribarri eta Errefesta, Peña Albisuren kontra hori ere partidu erakargarria oso. Bai, partidu politia, pareja fuerti daude bisiek, eta, a ber, gehien azmatzenak irabaziko, eta, behintzen politik uste den da. Ederki ba, segi ba, gozatzen, eskerrik asko Iban. Zondo, eskerrik asko. Iban Etxaniz, Azkoitiarra. Urutxo uzoko semea. 3 eta 2 aurretik izan ditugu. Horriak, baina Aretxabaletari horra joan zaio ezker horban. Ezker eskuin dotorek zitu, Iban Etxanize. Eta gero batez ere, espezialista lauter dintzen. Posturak eta altarakoak zituen. Eta gero anguloak eta osongi hartzen zituen potera batez ere. Etxeberriaren sakea. Ikuinak oso bizi dabilki pilota, hasiera hontan agintzen, ongi luzatzen pilota. Aurreratu egin da Pello eta bolea luzea, bostet erditik ongi Aretxabaleta. Ezkerren sartu baina. Zokoan pausatua, iritsi eta ongi atzeratua. Zaila atera hor. Eskatu eta jaso. Otamano ederra Bengoetxeak.
Hormabikoa, ongi Pello defentsan. Keinu. Ongi. Tanto gorra da bereziki Bikuñantzako, asko ibili berri izan du. Txokora, Zabalera. Langorrak. Ikusten da janekatu edau. Ara? Ona, barruan. Bai. Berriz ez Zabalea. Kontuz. 4-3. Tanto gorra izan da oso, Bai, oso. Berrogei pilotaka da eta asko ibili beharrekoa. Eta lehen esan duen moduan, pilota modu honek askoz ere ahalegin handiago eskatzen du. Botearin eta gerririk eta sartu gabe altuera pixka bat emate utxarekin kentzen diren horiek baino asko zahalegin handiago eskatzen dute eta oso nekatuta ikusi dugu hor bai. Gero lebizik txokora joan barri izan dugu inatze gutzita, gero Zabalera pare bat aldiz ere jodo, luze, Pellontzako berak eskatu dio, baina horrek ez baita iristea bakarrik, gero pilotari eman inbartzaio eta horrek neke handia sortzen du. Hor beste motxare guan berri Zabalera ikusi da bukaeran jota zegoela. Hanka ere joan nintzaio pixko bat eta bi askotan izaten da, hoxe, giarreak ja oso nekatuta daudelako. Agindu indo tantontan ere, baina oso ongi utzi dio ondo nire Txabaletak. Haze txalo zaparra. 4-3 sakea ateratzera doala. Gantxoa, ona. Jaso Pello. Txokoan dejada bikaina, ongi inigo. Ez du goztatu gare Txabaletak, ez da Pellok ere. Atzera orain zen oztarra. Haze giroa da. Giroa da, jende pilota ikuste gogoa. Gisa berean egindako bigarren nadu Pellok. Pellok berak izan du ditun aukeratan, botera errezago gurutzatu do, airez bino. Airez gurutzatzen saietu denen eskutik salto bezala indio, orain arte gehienetan. Aldiz botera errezagoa da gurutzatzen. Aski dotorea. Eta hasiera gorra, Xabier, esan nahi dut hasiera oso mugitu, Pilotarik asko muitzen alde batea eta bestera. Eta 152 pilotaka da. Launa doazela. Eskuin ezker aurreatzea asko muitu beharren pilotari. Etxeberriaren sakea. Motzean gurutzatua. Eraman are Txabaletak. Atzera inigo. Andoni Jaso. Bikuña. Gantxoa luze, indarsu, earki bildua, atzera Pello, hemen da Torroñatz. Eta Jaso. Urrengo ere atzera, eskuin sotaman ozorain ongi eutxia. Eta hor, oso gauzaz, aile zen hori, 5-4 gorriak aurretik, aurrera Helena. Bueno, gehienen 800 lagun, sartzitezkeen gaur hemen, beteta dago alde horretatik 800 lagun daude, eta giro oso ona Donostiako pilotalekuan. Bai, politxe ez, fetxak politxe eta oinatzek jokatzen horrekin, jendea
Oaindik emoitu ito, beti emoitu izan dugu urteotan eta gaur bai, ez? Ikustea jendean azemata jaudan, gustagarri izan da oso ikusteko, eta gaur beretan egiten nahi da, eta partio ma egiten duen. Bueno, zuek hemen honetan beste burruka batetan sartuta zaudete, lehen itzulia amaitzear dago, eta hortxe segitzen duzue, behan beraz zuentzat oso segun garrantzitsua ez da, Jonan, Bai, hemen de aurrera danak, ez? Azkenen beran gare, puntu bakarrakin, aurreneko buelta ez da gutxi gorenak gu nahi bezalakoa izan, eta ondo bukatzen duen mintzet, bigarren puntoi lortzen duen, urtea ondo hasten duen, eta konfiantza bizka hartzen duen, gora behida jartzeko. Astea eta zer muzion da, aurrean oso bikote gogorra eta animikoki oso ondo dagoen bikote izan delako. Bai, betiko martxan ez, azkenen aste guztia partio honi behida basatzen dugu, entrenatzen, entrenamentutan da guztaika, azkeneko bi partidutan nahiko sentsazio onak izan ditugu, baina momentu klabeetan hor egiok erregala du, ez aurreko ni botan itun bi hiru pelota bota garretzienak, Josen da kontra ere, eskutan eko gendu, baina ezin izan duen erremata, eta gaur partio bat egin dugu, bakit sufritzatu gustatzela, bik asko gotzen nahi die, Iker gaina partidu oso onak egiten eta gure aldetik gure ondo egiten dugu, bikote bezala funtzionatzen dugu, eta bigarren puntu irabazten dugu. Aze kantua, Pello. Lehen da bizi zabalean behartu, eta gero Sotamanoz buruz gain. Bosna, gauza politak ikusten ari gara. Hala da, bai, kanta zoragarri izan dudare bai, Eta hemen ikusten da, lehen esaten ginuna, ez dago esatik Gasteizko hogeta bezin esi jentea denik edo, baina bai da hemen anguloak hartu ezkero noraino ateratzen den pilota, oso zabalera. Eta gero hor ze ongi aurreratu, ez Sotamano jogu. Etxeberria. Aurrera egin du Oñatzek, Sotamanoz zazpira. Erki. Erki baina, bai, Oñatzek arrisku ikaragarria dautor, eta antxe zuen, bai, txapara joan zaiolako, bestela larri behar zuen. Oso larrire esan bezala, ez badazo hemen eskuineko arrastotik oso kanpora ateratzen behintzat, hor gutxi faltazun berak tantu itxeko. Erremate zaile, Pello Etxeberria, ze posturen. Oso zaila ere. Bai. Sei eta bost aurretik. Bai, eta iduipen ematen di, Xabier, batez ere, hasiera hau, erritmo handiko izan du da, pilotarik asko muitu barren, bereziki bi atzelarintzako nahiko gorra izaten nahi dela, eta izan liteke batek edo beste pixka bat bera ikia eta beste gora. Ikusiko du. Moztu Pellok, bihurritu gabe. Pilotak da, erra bikuña, jasoare txabaletak. Pazta. Ia zazpien bote, amarretik, eutxiria etxabaletak. Bikain. Haten du. Hau, are eta luzeagoa. Erreboteko zulotik. Eta manare txabaletak. Haze pilota jaso du. Ze posturen jo behar izan dugun, oso zaile. Berriz ere urrundi, bederatzi terbitik, eutxi. Ongi. Inigo. Azterretako pilota eraman, ez du ospatu Pellok. Oñatz, gantxoa. Keinu txarra zen. Ongi bihurritua. Ordu aukera Pellok, atzera. Aretxabaletak ezin eraman. Zazpi eta bost. Oso tanto gorra izan du da Andoni Aretxabaletantzako,
asko ibili behar izan du eta posture txarretan askotan jo behar izan du. Urdinen merituz noski. 7-5, 228 pilotaka da. Gaur aztanen erratzun izan dira binakako emakumezkoen Euskolabel txapelketako partidak. Onatxe maitzak, Zelaiak eta Lopezek 22, Iturtzaetak eta Azpeitiak 15, eta Iturriagak eta Egainak 22, Etxekoloneak eta Mujikak 17, giro bikaina izan omen dute. Beste protagonistaren bat uste dut ondoan duela, Helenak. Halaxe da, Xavier, Iker Irribarria, urte berrian. Bai, berdin, Helena. Ondo? Bai, ondo, ez. Gogin, partidu politia hau gaurretik, eta egi esan, kontzentratu etorri da. Bueno, lehen itzulia amaitzeko, tira, litzake bat ere gaizki egongo irabaztea, eta horre, sailkapenaren goian, finkatzea, ez, dera bat. Bai, bakigu, ez, irabazio galdu postu hori ez daula galduko, baina, bueno, bai, sensazio, bai, bentajatxo hori dauguna, eta gutzago importantea, ez, gaur ondo hasi, eta puntu hori izan batean. Bueno, ia bi muturretan dauden bi bikote izango dira elkarren kontra, batzuk goian eta joko eginez, besteak behean. Hala ere, behar bada ez dago horrelako alderi gero kantxan? Nik uste hala dala, ez, irtzaipa igual eserkapenen aldea hundi daula, baina, bueno, haiek partidu baztituela errez galdu, asko jokauta galdu dituela, suerte txarrare badabilik ez igual partidu bukaratan, ezin asmau, igual ezin partidu itxi da biltzera, baina, bueno, ustete maia oso jokatzen nahi dela, Jon Anderratzen oso sendo ikusten, eta bueno, arbakigu ez. Serkapenen bekalden honagatik, partidu zai izango dula dudik ez. Zurearekin gustura. Bai, ni guztu nago, ez, aspaldin, gozatzen nabil, kantxan, ni uste serio, velozia ematen pelotai, eta uste nire lana, behintzek guztu betetzen nahi nezela, ez, sensazio honak hau, eta hau da, ez, hortik segi nahi dut, eta ber gaurre hortan segitzen dut. Sorte izan, eskarrik asko. Zuri. Irribarria. Sensazio honekin, transmititu ere, alaxe transmititu ditu. Gaur, Helena esan digu, oso favorito direla Irribarria eta Arrazusta, baina hala hundiko bikotea da urrean izango dutena ere. Bikuña. Sotamanoz Bengoetxea. Jaitsi kontraerasora pasatzen zaitu da oinatz. Azkarra irea, luze. Oso ona. Oztu Bengoetxeak. Tanto gorra, Bai, demora asko baino lehen eta horreko da bakarren bat, aukira. Txokoan utzia, iritsi eta jokaldi ere txabaletak, eutsi oinatzek ere. Andoni, ongi. Zeiru! Gantxoa jo duen Bengoetxea. Ikaragarria. Urrundik eta ezkutatu. 6 eta 8, 283 pilotaka da. Ez duten xertzeko askorik. Ze pelota baina? Betzegin motera, Andoni. Beitzak.
daki bengoetxeak ze pilota atera. Ez du, deskantsu hartu, tanto oso gorra izan du eta partidu gorra die, hasiera Oso honetan. gorra doa, bai. 25 minutu terdi orentxe. Hemen nondik egiten duen lauetik, Ia lauteik, Bai. Ikusteko izan da. Arrisko handik hartuz, eta batez ere nik uste arriskoik hortatik etorri diela. Ja, tanto asko luzatzen naizen, bereziki bi atzelarik denak ere bai, ja nekatu zeuden, eta, bueno, tanto hau nola doala bukatu barra dau, eta oso ongi atera zaio. Erditik doa orain. Motzean, osongi pello, kanpora. azkenean kanpoan Bai, izan da, bai. 7 eta 8, lortu du helburua. Bai. Intentzio guzikin, Pello Etxeberrian hanketa. Utzi izan balio, bintartera sake hori. Eta partiduri guain arte hori ikusten zaio, urdinek indartsuko ikusten die, pilota errazago muitzen. Abiadura gehiago ematen pilotari, bino aldi beren, gorrik pilotarik ez dia igaltzen, dena defentsan eta oso ongi, eta gero inatzi ikusten da, aukera daukenen bukatzeko arrisko handie. Jokoan pausatua. Atzera bituina. Ongi bengoetxea. Bai. Andoni. Hiru terditik. Oso onare. Eutxi. Botea zabalera egin dio. Bolea zeraman oinatzen. Ireki mozmozean. Aurrera egin du Inigo Gereta esker sotamano zarrigarri moldatu. Haure tanto oso nasie. Esker zehar indartsua eraman oinatzek. Txoko da. Kanpoa jokatu. Oso polite. Bederatzi eta 7. Eta uste dut orain atorrela atxeden setera 312 pilotaka da 28 minutura gabe joak. Eta bai, esertze erabaki du Leitzarrak iragarkietarakoaz. Bederatzi eta 7. Pello Etxeberria eta Bikuña aurretik. Doni Bane Garazin. Final erdiak jokatzen ari dira buruz buru. Lehen da bizikoa amaitu da. Eta Patikia Dukasuk aixe menderatu du Luis Sánchez gaur. Super prestigiaren finalean Nafarra nagusitu zen, baina gaur Patikia Dukasuk itxasuarrak 40 eta 24 menderatu du Sánchez. Bigarren final erdia jokoan. Rio Zafren berri emaile. Urrundik eraman Aretxabaleta. Ezker zeharra. Leita Zabalea. Hortan lan aparta ideiten Bikuña, Hor bin erdire dizten pilota oikia denak eskatzen nahi da, oso ongi eskatzen eta aprobetxatzen gehienetan. Aretxabaleta, 8 terditik. Jaso.
Arkidikoña. Etxeberria. Betigoñatz. Zeraka etorri behar izan du. Eta pixka bat harrapatu egin dut Bai, ala xeindu, bai. Jan egin du. Ez dut uste hori nahizunik Pello Etxeberriak, baina luze eta zaio eta kanpotik zirudiena baina luzego joan da pilota hori. Guztiz gaina etorri zaio, hemen ikusiko du. Beira, ez da ongi, baina ja iruterdin jo barri izan du. Hankapuntxetan gainea. Amarreta zazpi. Jon Ander Peña, Arratsaldeon. Bai, berdin. Bibikote Gipuzkoar, elkarren kontra binakako txapelketa nagusian Donostian partidu erakargarria. Bai, politia da, ez? Bueno, partidu zail badakau, nik uste txapelketako, bi jotzailei gaundinetako kontra, eta bueno, lana ondo inberko dugu. Zuena ere ala handiko bikotea da, Jon Ander? Bai, ala esan marko dugu, baina gu hoxe, emaitza, eskaz batzutatik gatoz, puntua behar dugu, eta aldik eta indar gehienakin saiauko geha puntu lortzen. Zuentzat gaurkoa final bat dela esatea gehitxo da, edo ez? Bueno, finala ez dakit, semifinala gutxinez ez. Azkenen, baina puntuk asko balio du, gutxi dazkau eta pilatzen jutea komeni zaigu eta berba lortzen dugu. Zure iritzian puntu gutxiago dituzue jokoa baino? Bueno, egia esan, batez ere azkeneko bi jardunalditan nik uste partidu onakin da galdu dituela bi partidu. Eta, maila hau da gure maila eta hola segitzen badeu, etorriko dira puntu. Ze itxura hartzen diozu partiduari? Itxura hartzea zaila izaten da, ez? Ezkerrak dira, eskubia bilatzen saiatu beharko du, baina ez da erresa izaten. Ikeragarrizko abiadura ematen dietelako bioi, baina, nik uste Jon Ander ere ondo daula, urruti jartzen badu pelota nik aukerakoa eukiko dut eta berra asmatzen duen. Sorte izan, eskerrik asko. Jon Ander Peña. Azken bi partidetan erakutsitako jokoaz gustura eta joko horri eusten badiote, puntuak etorriko direlakoan eta hori sepentsatzen duen daukere. Oñatz. Bizi moztu, Jaso Bellok. Arratxabal eta Lautik. Sokora, zuzenean Arratxe joan da Pello. Ondonik bolea zeraman. Arro. Erantzuna. Bai, oso pilota zailek eramaten. Txokoan luze. Ongi Andoni. Oso gorra izaten, eta bi gorrientzako, Gantxoa Oñatzek. Zabalean dejada Pellok eta tanto urdin. Nik uste berriz eten aldi askatuko duela. Eia, 12. dira. Bai, ongi. Eta ongi etorriko zaio. Fizikoki behartu ondia eman diete urdinak, 36 minutu, 394 pilotaka da. 2 eta utzi irabazten hasi dira urdinak, gero 2, 3, 4 eta 5, une honetan alde ederra dute urdinek eta fisikoki ere freskoago daudela iruditzen zait, baina ikusiko dugu zer gertatzen den bigarren erdian. Ere alaxe gaituzu, bueltan Donostiatik.
12 eta 7 Pello Etxeberria eta Bikuña aurretik. Orain arteko alderik handiena. Pelloren sakea. Sokora. Jaso oinatzek. Aretxabaleta. Pilota zaile, ongi atera do. Bebetik aze jokaldia egin duen, eraman Pello gatzera oinatzek. Eta gora. Oso zaila zen. Aldera, iradio kolkea. Baina gora alde egin dio Inigori. 8 eta 12. Urdinek ateratzen zuen pilotoia pixka bat geldituta zegoela ikusten zen, tanto gorrak aizien izaten, bino ia beti urdinen aldera gehien bat beraiek, kantoan ekimena berak zamakielako gehienetan. Oain pilota aldatu eta gorrien interesetako ia gauzak aldatzen diren. Pentsatzen dut pilota azkarragoa bilatuko duela. Oinatz berak ere errematerako eta horra aurrean jokoan hasteko aukera gehiago izan dezan. Gaurko Inakako txapelketako partidan Irribarria eta Rezusta, Peña eta Alditzuren alde. Jardunaldiko pilotari hoberena hautatzen lagundu nahi galduna diguzue. Hor duzue aukera. Sartzaitezte eitb.eus zeharmarra pilota helbidean. Eta emaduzu iritzia, plazer baduzue, eta kamiseta baten zozketan sartuko zaitezteri. Inigo geskatu dio, baina Pellok berak jo du, gero Punpalaster ere dena sartu da. Ongi oinaz, gero barkamena eskatu dio Inigori. 9 eta 12. Bai, Pello bera sartu da, oinatzen joku hortan, noski intentzio gurutzatza izango zuen ez gurutzatu eta hortik aurreaia pilota gaiztoa etorri zaio. Eta oinatzek berak ere hartu du hor, kolpe txarren bat. Nahiko hasieratik dabil, eskuineko esku eukitzen atzekaldetik. Kolpe txarron bat edo hartu izan do hasieran edo. Hemen Zabalera bere burua bota duen pare bat aldiz edo 3 aldiz bota do, eta igual hoietan lurraren aurka do izan liteke. Txokotik berriz ere. Oso luze. Eta osoa luzatzeko ere ialekuri gabe geratu da. 10 eta 12. Badakarte partida. Bai. Oandiken partidu asko gelditzen baita. Izango balitz bukaera do, baino oandiken asko gelditzen da, pilotaka da asko eman dituen 4 pilotarik ere. Eta hemendik aurrera nor daki. Nor sentituko duen gehien edo nor inen dion kalte gehien oinbeste pilotaka da jotze. Txokotik berriz ere. Motxen, oso motxen. Eta tanto. 11 eta 12. Ekaiz, Saralegi, arratsaldeon. Bueno, zuk ere ez duzu galduna izan oinatzen azken partida Donostia. Ez, esan aukera banun etortzeko, eta, bueno, lagun handi izan dut. Eta, bueno, behagin egun nomeaga persaitut pelota mundun, eta, bueno, uste mezi gula menotea. Aurkarik gogorra eta lagun ona.
Bai, pelotatik aparte fungonitze geni ez, pertsona bezala mundiala izan dalako, eta azkenen momentu egin gehatzea. Eta pilotari bezala oso maitea, Ekaitz. Ni uste pelotari karismatiko izan dela, behar alakoixea izan da, eta olako pelotari jendeek maitasun handia hartzeio, eta egizan oinat jendeetzako pelotari oso maitatxu izan da. Eta, oztopo sekulako giroa Donostian, eta partida ona ikusten ari gara, gogorra. Jende asko da, egizan etorritan jolak eta handi zauden, eta egizan urdinek dominatze du, baina, oinaz bere maien gogor dabil, eta, uste azken partidu ere behar eman da. Eskerrik asko Ekaitz, segi gozatzen partiduaz, mila esker. Hala, ez Azkenean berak eramango duelakoan. Zaharrak irabaziko duelakoan. Bitxarrera nahiko indo. Iñigo. Zazpitik Andoni. Zazpitik Iñigo ere. Bengoetxeak txokora, Jaso Pelok eta arro kendu. Pilotaka da luzea. Toki txarrera, baina ongi. Jaitsi orain. Hau ere oso ona. Pello bila. Aparta. Zoragarria izan da. Eta Pello nola begiratu duen atzera, hauei non daude eta zenbat arriskatu behar du. Alaxe da, bukaera oso ona, Pellona, bino tanto aparta Iñigo Bikuñana izan du da. Eman, gero, jaitsi luze aurkariak behartu oinatz bere lekutik atera. Alaxe. Eta gero Pellorena oso polita izan da. Begiratu hori. Eta errematea bera. Julian Retegi egiten zuen hori asko, eskuz banaka. Garai baten. Aurkaria begiztatu eta ondoren egin behartzena egin. Amairu eta amaika. Ezin izan dute Oskarren berdintzerik lortu, baina hor dira. Hoixe, hor daude. Beraien alde ona hoi da, hor daudela. Gehienetan dominatzen nahi di urdinek. Bikuña ibitzatzen partioa aparta nahi dela, oain arte, baina oso ongi usten Andoni eta oinatzek, lehen ikusi du. Pilotaka da gutxitan asko iten nahi da. Sakea oso luzea izan da, sotamano zeutsi dio. Leitzarrak. Formabikoa. Azpitik. Ibilitako pilota, baina ongi eutxia. Aurrera egin du Pelok. Baita oinatzek ere. Jaso. Urruti. Eraman Iñigok. Eta pilotarik intentsitateri eusten aizaioa, lau pilotarik ere. Bolea zabalera, kanpora birritan saiatu da bolea zabalera jotzen. Eta biak kanpora joan zaizkio. 12 eta 13 eta eutxi egiten diote, bai. Irudipen hoxe ematen zuen, ritmo handikin nahitu di hasieratik, kolpea tiratzen lau pilotarik ere, eta
Bueno, pilotarion bat edo bikoteren bat jetxiko da, baina guain arte inorrez da iesten behintzat. Partida berdintzeko aukera. Azterretik berriz ere Bengoetxea. Gaiztoa. Bila doa oinat, zerori egin zaio. Bengoetxea, moztu. Ahí estie bintartera. Bintartera joan da Inigo. Bahai. Ondio. Alere, eramateko modukoa zirudien, baina eskuan behar bezala sartu eta harrapatu dituzte. Bai, biek batera esabaitio batak besteri, Pelok Inigori eta Inigo Pelori. Da, bietako batek jo behar zuen. Bai, hoi da. Zuk esan dio biek. Elkarrerita, hor. Eta guanzinek eman bardio. Bi eta Usurdin, Bina, Iruna, Launa eta Bosna, Amabi eta Zazpi Urdin, harrapatu dituzte, Amairuna, eta sakea erditsutik. Aurreratu eta airez erantzun dio Pelok, bien tartera. Eta Inigo pausoa galduta iritsi da. 14-13. Atxeden aldi eskatuko dugu baina, Urdine. Hemen indarrik gabe joan da, baina intentzio guzikin bintartera, Nora atera den pilota Inigo urruti zegoan. Errestatu barri izan du dota. Edo errestuan jarrita zegoan. Ez dute etenik eskatu, baina Laura betorre dira zintzurra guztitzera. Aratz Mendizabal, arratsaldeon. Baita zibide. Bueno, zuk ere hemen izan nahi izan duzu gaur. Oinaz Bengoetxearen azken partidan Donostian. Bai, bere agurren berri eman zen detik, ekaitzekin eta akarrekin hitz egin nun, frontoin batea jungo ginela. Eta, Donosti neko erdinto batetzen, eta gaur etetza erabaki deu, eta, hori esaten da meretzen. Este pilotaria handi bat badoa. Bai, oinatz. Urte asko ezagutu deu, pilotaria handi bat, oaindik ere maila ona daukena, baina, tokatu zaio, ia bere agurre ematea, eta pena izango da, baina, gazteke badatoz, eta, hori da alegia, ez? Oraindik arriskutsu dago gainera, Leitzarra. Bai, oaindik aurreko kuadroitan da arriskutsu dago. Golpez da ia, pixka jetxi da, baina pelotari ikeragarri da, beti izan du da, eta izan oaindik guztua emateo behar guztea. Bueno, partidua oso gogorra, orain arte, boladetan ematen zuen gorriak nekatu agoxiago zeudela, baina ez dakit nik orain gertatuko den hemen. Bai, esan liteke, gaztek sasoi hobea izan behar bulukea da, baina ez dakit, partidu gortzen nijoneran, partidu gorri aldea izan ematen do, baina, 14-13 dijoz, eta hondik ez nire gazte alde. Hori bai, jendea gozatzen, partiduarekin.
Bai, eta gehien bat oinatzi ikusita maila hontan, beti jendekiko karisma beti izan dugu, eta hemen aur partidu honetan kriston jendea erabat behakin bolkatuta dago, eta esan jendena iritsi den pelota bita persona bat izan dugu. Eskerrik asko, Ara. Eskerrik asko zuen. Araz Mendizabal. Hor da, Andoni. Aldiarra. Azte pilota eraman duen. Hemen dator Pello. Ez diutzi ez. Eta jaso egin du. Inigo bere bai. Zer da hori. Atzera Aretxabaletak. Oso ona. Ezkerro sartutakoa bikaina. Zetanto. 15 eta 13. Eta orain 8 eta bateko partziala daramate eta azken laurak jarraian egin dituzte. Eta bitantoz aurretik. Eta hoen gehiotan, urdine pilotan atzetik. Eta defentsa nahi beharren. Eta ja beren arpegi ere beste bat da, ja kezka arpegi gehiago. Eta nekeak hemen denei erasango die. Hauek gazteagoak dira, baina partida oso gogorra doa. Oraindik 55 minutu ez, 525 pilotaka da. Eta, urte berria oso gozagarria gertatzen ari zaigu, Abel, atzo 3 partida izan ziren Eibarren, 3. ezkenuen eman, eta ura alde handikoa izan zen. Alberdik eta Uriondok ostanturekin utzi zituzten Egiguren eta Untoria, baina lehen partida eta bigarrena biak ere zoragarriak izan ziren. Eta gaurko hau ere alaxe doa, ba? Alaxe die. Batez ere ikusgarria, oso ikusgarria partidua. Bengoetxeak 5 egin eta 1 galdu, Etxeberriak 9 egin eta 6 galdu. Aretxabaletak 2 egindako ditu, azkerengo hau barne, 3 galdutako, Bikuñak eginik ez 2 galdutako. Eta hoxe da askotan ez izarra handik ekoitzen duena, ez? Aimar berak ere beste modu bateko pilotarik die, baina alde batea eta bestea muitu pilota, arrisku gehiago hartu, arrisku gutxixio hartu nahi dozona, baina beti pilota arrisku inbarrenen eta jokaldik iteko garaioetan eta azkenen gutxi galdure bai. Ingeixio gutxixio, baina galdu oso gutxitan. Eta ez barkatu esan. Esatera ninduan, gaur goizean izan direla Lillabonako Behartzana pilotalekuan Aintion PBT oroimenezko 9. txapelketaren finala gaur izan dela, aurretik Joko Garbiko partida bat, erakustaldia, lau lapurtarren artean, Sistiagak eta Karrikaburuk 40, Larrondek eta Deparedesek 33. Eta ondoren Aintion PBT oroimenezko txapelketaren finalean, Muruak eta Aizpuruk 22, Igoak eta Arbizuk 18. Eta pilotalekua beteta. Eta antolatzaileek eskerrak eman nahi dizkiete babeslei, ikuslei, pilotariei. Ederra izan duk, idatzi dugu Iñaki Lizasok. Posten haupa, Lizaso. Eta bukatzeko, haupa oinatz dio. Finaleko pilotari biko berena, Ander Murua izan da. Lehengoan 22 eta 21 galdu zuen Diario Basko bankoa banka txapelketaren finala, eta berari joan zitzaion txapapera azken gantxoa. Baina gaur irabazi eta bera onena gainera. Txokoan zoragarri utzitakoa. Oso ona. Mugimenduak estetikoki benetan dotoreak. Joxan Tolosa ondia ere horri ikusi duzue. Xaprerekin. Hauek ere oinatzen Donostiako agurrera etorri egin nahi. Ederra izan da. Aparta. Zuk esan bezala estetikoki ez, elegante inez. Gero errematea bera, matematikoa, baina estetikoki mugimenduak apartak izan dira.
Eraman. Sokora zoragarri. Hau ere. Emerezi eta amasei eta amalau aurretik dira. Bengoetxea eta Aretxabaleta eta beste Bengoetxea baten ganagoaz. Arkaitz Bengoetxea du ondoan Helenak. Oinatzen Anaia gaztea. Oinatzen Anaia gaztea eta bakarra bidirelako Arkaitz Bengoetxea. Arratsaldeo. Arratsaldeon Helena. Bueno, zer modu zaudete, Oinatzek erretirua iragarri zuen egunean, espreski lau lagunei eskerrak emana izan zizkien, eta horietako bat Anaia izan zen, Arkaitz Bengoetxea. Bai, beti izan du esker honekoa, ez? Baina azkenen eskerrak guk emarrizki berari, urte asko izan du die bere iseikani txiki-txikitatiken seitzen dioterari, 5 urtekin hasitzen frontonen da herri debutatu arte hortxe biliga, biek, eta urte asko die, eta bueno, bere garai ere jatu da, bizilega da, da guain azkeneko partidotaz gozatzen, da animatzen, beti bezala. Arresto handia utzi du, garri dago, pilotazaleen artean, eta noski, etxean ere bai. Bai, etxean azkenen denak elkar asko maikiga, da berare asko baloratzen du, persona bezala, eta gero importanten azken finean ikuste kirolari baten bizin, eta personako izen bizin dela, jendengan uzten duzun irudie, ez? Eta jendek asko maite do, beti dauken guzti eman do front honetan, eta batzutan irazi bestetan galdu, baina nik uste jenderi hori gustatu zaiola beti, berea, saiatzen dela beti azkeneko tontora arte, eta hori da importantea azken finean. Jende gozatu dela bere jokukin, gozarazten saiatu dela, eta halaxe. Eta buelta eman diote partiduari, eta oraindik irabazteko aukera guztiekin, 17 eta 14 aurretik. Irazteko aukera heldu bado, irazteko da, azkeneko partiko arte bintzat, agarroita bire jatzeko suerte hauken, da, bueno, holaxe, animatzen ongo, beti bezala. Eskerrik asko, Arkai. Eskerrik asko. Arkaitz Bengoetxea intentsitate ikaragarriarekin bizi ohi ditu Anaiaren partidak. Eta intentsitatez bizitzeak, gizu zer dakarren, batzuetan asko gozatu, besteetan asko sofritu ere bai. Bai, alaxe da. Eta oso espresiboa da gainera Arkaitz eta azken partidetan ere Anaiari bultzaka eta Anaiarekin gozatzen. Gozagarria gertatzen ari dira Oinatzen azken partida hau. Ormabikoa, zer nolako gauzak egiten ari dira. Aurretik Oinatzek indun tanto hauen peñona, partido oso ikusten ari da, Oso. Bost eta gorra, bosteun eta 70 pilotaka da, ordu bete eta 2 minutu ez oraindik. Dena eukitzen nahi baita, batetik gorra, bestetik 4 pilotarik askotan nahi die sartzen, bai bi atzelari, bai bi aurrelarik. Intentsitatea, abiadura eukitzen nahi dare bai. Eta tanto, bukatutako tanton asko. Partidu oso nahi izaten nahi da. Bengoetxea biparetaz egindako bat badu, hau Peioren lehenbiziko orotara 11 ditu eginak. Denetik gehiago. Oinatzek 6 egin eta 1 galdu, Peiok 11 egin eta 6 galdu. Ez, ona, ez, kanpora. Azkenean kanpoan izan da, bai. 16 eta 17. Pello Etxeberria. Golea indarsua, osa ere. Pero bai. Alakoxea. Pilotaka da oso luzea Ingok. Eraman Aretxabaleta. Haze errematea eta jaso. Peinua bikaina, moz xamar geratu zaio ongi Aretxabaleta. Eraman. Zabalera berriz ere. Jaso Pello. Hor da Inigo. Atzera. Hau ere ze tantoa. Hau ere ikaragarria. Inigo berak joko du. Atzera oso. Berriz ere. Eta baztertu eta
Txapara. Bai. Azte tanto hau ere, entzun. Ados, jaun Andreo, gados. Jokoz eta oroz. Amazazpina. Batez ere hoxe, ikusgarritasune, nola joku sartzen aurreko jolas hortan ere sartzen bi aurrelarik eta oso tanto politik ikusten. Biak errematatzaile trebeak, defentsa onnekoak, Bai. eta gero baliabide tekniko ikaragarriak dauzkatenak, eta sekulako partida ikusten ari gara. Amazazpina. Eta atzoko bi partidetan joko ikaragarria eta gainera emozioa izan genuen, eta gaur ere, bai. Bai, eta gauze guzin gainetik gehien harritzen hauna, Xabier da, fisikoki intentsitate horrei eusten, aizaiola lau pilotarik, Materialaren ezaugarriak eta partida hasieratik nolakoa izaten ari den, eta kontutan hartuta launa zijoazela eta enoanik pentsatzen ala eusteko gai izango ziren. Pilotarik ere auspa betekin ikusten ziren, eta hasiera xamarrean ere nekatuta zeudela sumatu dugu, baina eusten ari dira gantxoa, jaso pello. Bakarrik hau inigo, ezpa. Non agertu den pello, baina ezin izan du jaso. hau ere oso Nondik agertu den pello, Lehen izan du antzeko bat, abene gutzi esandakoa, eta eramana. Orain ere utzi ez dio egin, baina eramaterik ez du izan. 18 eta 17 hau ere ikustekoa, begira nondik azaldu behar izan duen pellok, Mansoagatik zutitu da eta bai azkar asko abiatu ere. Baina gero eramateko lain indarrez dio eman. Partida honetako azken eten aldirago azpilotazaleok. Hemezortzi eta 17, sakea Bengoetxea. Txallo eta oiu artean. Pello gezkerra idez erantzun. Are txabaletak ez du arrotu. Guaineren lau pilotari nasik, Eta Inigo eta Are txabaleta elkarren gainean ziren hor gainera. Hortxe do. Toki gaiztora. Are txabaletak jaso. Gantxoa ongi markatua txokora zeiokaldia gainean. Hori ere eraman Are txabaletak zer da, Oinatz! Eraman eta eraman. Baina. Ikaragarrizko partida ikusten ari da. Kanto hau ere zer izan da. Zenba pilota zain, eraman zer izan da kanto hau ere. Pilota zailak bata bestearen atzetik, batak eta besteak. Sekulakoak izan dira, eraman dituzten. 18. Pilota zail eta iritsita zail jarri gainea. Indioa bata besteri. Denek ikaragarria izan da hau ere. Eta ez da errexe asmatzen, ze gertatuko den hemendik partidu bukaerara. Denak ere tanto guzik oso borrokatuk izaten nahi baiti eta detaile txikiengatik gaiti joaten alde batera edo bestera. Oinatzek gantxoa jaso bakarrik ez, tantoa ia bukatu, Pellok meritu handikoa izan du, Are txabaleta ere iritsi eginda. Hau pasatakoa. Eta Inigo hemen atzera aurrera abiatu, zen Bengoetxea gero azken unean atzera abiatu, jaso egin du hori ere. Eta gero hemen Pellok. Goxo, erremate dotorea. Sake aurso dute, baina barruan. Barruan garbi.
kanpora. Kanpora, bai. Moz-mozean egindako errematea, erkiri urritua, baina kanpoan egin du. Ustel alegia. Paletaz, larruzko pilotaz. Bizkaia torneoaren lehen jardunaldiko partidak jokatu dituzte gaur, emaitzak hauesek. Martinek eta Uitzik bi joko eta huts menderatu dituzte. Agirre Xarobe eta Arrieta, eta Irazu Ustabarrenak eta Etxanizek bi, Galdosek eta Erasunek bat. Hor ikusten errepikapenen nabarmen izan du da kanpoan, Bai, garbi. Ongi bihurritu bino gehizko. Naita, motxen. Txokora, iritsi baina ezin pasa, bien tartera inorretzegoen lekura. Emeretzina, tanto denak nahasiak. Bai, haure oso el pilotak adauzi nasik izan du dike honek ere bai, Sakea naita, nora sakatu du noinatzek, larri zen ona, eta hortik aurra izan du dien pilotak adauzi. Ainhoa Uartemendia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zeu ere oinez Bengoetxeren zale sutsua. Oso sutsua. Aldan guztitan, etortzen gea, eta animatzea, eta gaur bezalako partik ikusi ezkio, handi kontentu. Bilbone izan zineten, gaur bai hemen. Bai. Eta gelditzen dien eta behintzat, saiatuko beha juten. Penaz? Asko. Baina, bere hain do, eta... Eta ze partidu ikusten ari zareten hemen Donostia. Gaurkoa oso partiduna. Borrakatu, eta lauek aidie maila hona ematen. Eta emozioz beterikoa, oraindik ez baitugu, ez dakigu, ze gertatuko deneta. Hori da, horre dauk emozioa. Bueno, segi, oinatz animatzen, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Azken partidetan ere oinatzekin gozatzen, bere jarraitzaileak. Ongi etxia. Binor defentsa hundi edo inatzek. Baina, bai, beste zenbaiti adinako minik ezin. Hau gaizto. Pera, Deja da hor bere burua saldu du, atzera Peñok. Ezin sartu, moz geratu zaio Inigori. Zeio paldi entzeratua, jaso Peñok. Punpalaster zabalera ikaragarria, Oñatzek esku altxadu, baina ez barruan izan du Oñatz. Zer nolako bukaera tanto honena ere, ikaragarria. Nik garbi xamar ikusi dut barruan, ez dakit. Barruntzen, bai. Eta hor, Pello ezkerru kalondoari heltzen ari da, nik uste... Kolpe, hemen. Ze kolpe hartu duen, Bai, hor kolpe handi hartu du kalondoan nik uste. Hemen, errekurtso ateratzen du. Arta. Hemen, Xabier ikusten da. Hor handi hartu du, bai. Hau ere, tanto oso muitu eta bizi eta espero ez dituen gauza asko indituena. Ona, biner dire, ona. Aukera oso ona, keinu egin du atzera, hemen damengo etxea sota manotze. Seira. Hemen nik uste gorriei beraiek ere etzekitela oso ongi nork jo beharreko pilota zen eta Pello ere zalantza horrekin zen. Eta azkenean, bat baina nik uste koskorra daukala ezkerru kalondoan Pellok, baina ez dakik ez ote den aurretik. Inigo eman dion pilotaka da arena. Pilotaka bat joan zaio. Nik uste aurren hartu dula kolpea pilotaka da horta. Bai, oiz seurazkirak aretan aurkai eguna izanen da. 21 eta 19. Baina ez da oraindik amaitu. Jaso Aretxabaletak, bila doa Pello. Usteko bazuen, bien tartera, eraman Andoni. Goleaz, Jaso Aretxabaletak. Haze zarrada. Hau errebotera.
Markina Xemeindarrak. Txokoan dejada. Iritsi eta Ormabikoa. Eta zankoa gorri. Baina erotzeko partida. Erotzeko partida. Ze pilota eraman duen Andoni, eta gero ze bukaera, Eta Laura Garibaitira asko jokatzen. Aurrelariak egundoko distirarekin. Bengoetxeak 8 egin eta 2 galdu. Etxeberriak 14 egin eta 7 galdu. Eta atzelariek Arretxaoletak 2 egindako baditu eta hainbeste pilota jota. Lau galdutako besterik ez, bikuinak 1 egin eta 3 galdu asko ematen ari ere Inigo. Beira zer nolako Ormabikoa egin duen. Lan asko iten nahi dira. Eta bueno, guen bukaera da, ikusiko du, beste gauz askon arten, oinatzeko iso egitu du bukaeratan, arrisko handik hartzeko gaitasun egitu dola, eta askotan ongi atera zaio gainea. Esan nahi dut, lan oitan, oitu hendu da betidan, eta aukera itikina baldin bado saiatuko da arriskatzena. Txokotik zabalerantz, Sotamanoz ongi erantzun dio Peñok, txokoan utzia, ongi. Arretxaoleta. Gainean. Gainean non. Oin ere kolpea diatzen, diatzelari. Sotamano sartu da Zenoztarra, bolea Zoñatz. Arrotu gabea. Kantxoi karagarria maioren azken gol. Zer nolako abiadura hemen duen. 22 eta 20, Oñatzek ez du Donostien jokatuetako azken partida hau irabazterik izan, baina gustura egoteko moduan da. Eta jarraian omenalditxo bat egingo diote Leitzarrari. Pilota zaleak, zutik. Beira. Zeinen irudi, erra. Eta zinezkoa. Benetan pilotari maitea da Oñatz. Pilotariz eta mutilez transmititzen duen mutila, karisma handikoa. Naturala, naturaltasun horrekin erakarri izan du jendea eta sumatzen da. Kantxak ez dugu ezturrik esaten, eta hortxe dau. Eta agurre, aizaioan iken pilota zale. Eta zen baina ematen ari den azken partida. Bai. Ikaragarria izan da partida. Sekulakoa. Eta atzo Bedaioko Arkaitzek esan zigun urteko lehenbiziko partida 2022 honetan 20 eta 22. Bueno, partida sekula ez dira 20 eta 22 amaitzen, 22 eta 20 baizik. Baina gaur asmatu du atzo Espainia eta atzoko biak eman genituen biak bezala gaurko hau ere oso gozagarria izan da. Aitziber San Roman Donostiako gizarte zerbitzuetako zinegotziaren eskutik hartu du Lore Sorta. Oñatz Bengoetxeak.
entzun dezagun. Izketan ere natural. Ara. Orain Aretxabaleta hartu mikroa. Bengoetxea 6. Eta Jon Eratxun gaur jokatuko du Donostian azken partida. Zizurkildarrak ere. Eta haze txalo zaparra da. Eta zer nolako graziarekin kantatu duen Andoni Aretxabaleta. Hori da ganoraz kantatzea. Ganoraz eta ondo, eta denak kantari jarraitu gainera, nonbait Joseba Aranburu da Bengoetxeak horra aipatu duen, ez Andonik aipatu duen laguna, oinatzen lagun minetako bat, eta elkarrekin otordu asko eginak, otordu eta festa asko eginak, eta berriz ere Bazkaritarako deitzeko. Bai, alaxe esando, ez? Hemen bestain bat tokitan bezala launek izan eikio, eta alaxe esando, bai. Eta gero, oinatzen naturaltasuna aipatzen zinu, eta alaxe da, eta baita Andoninare, Bai, horixe. Ausarri eberdo hiteko, naturala berdo pertsonago hiteko. Bai, biak baitira. Naturalak benetan. Bengoetxeak 8 egin eta 2 galdu. Pello Etxeberriak 15 egin eta 7 galdu.
bere ala joko dugu Helenarengana, ondoan laster izango du eta oinatz dagoeneko ezpadu. Sakez bi bengoetxeak bata bestearen atzetik, biparetaz pina egin dituzte oinatzak eta Pellok. Bejada egindakoak laurak Pello Etxeberriarenak. Eta atzelariek, Aretxabaletak bi egin eta lau galdu, Bikuñak bat egin eta 3 galdu. Partida aparta izan da. Oso ona. 680 pilotaka da. Gorra ere bai, gehien Etxeberriak 192, gutxien Bikuñak 154. Ordu bete eta 8 minutura zijoan, 22 eta 20 irabazi dute Pello Etxeberriak eta Bikuñak. Eta haze gozatua hartu dugun. Elena, ondoan alduzu oinatz? Bai, ondoan dut. Aurrera. Bengoetxe, oinatz, ez duzu bere ala aztuko gaurko eguna. Zeharra izan du, partidu ikaragarri horra, hasieratik denakin hasi naiz, beak nik uste azkenen negatu diela, denak nahiko lertuta ginu den, da bai, azkenen partidu gorri ikaragarri, ez du irabazteik izan du, baina, bueno, nik uste jende gozatu dola, guk ere bai, eta, bueno, gero, erregalo politia egiten nahi de, oso politia izaten nahi da, eta gaurkare zoragarri izan du. Bueno, partidua latza, eta malau ere izan zarete aurretik, buelta emantzue partidari, emozio azken arte izan du, eta joko oso ona, txapelak entzeko partidua. Bai, nik uste laue partidu ona indula, eta politia gaina, horre aurrene tanto asko izan du die, eta bai, dena eman du kantxan, da beak azkenen geixo izan du die, bai. Eta omenaldia oso unkigarria. Bai, Gipuzkoarrakin hemen beti errazio ikaragarri ukidot, ni lehitzen ondo Gipuzkoan oso ondoan, ne bizin parte handi bat Gipuzkoan indot, eta beti humoreko eta beti alai, eta gaur ere oso politi izan dut. Bueno, eta Andoni Aretxabaletarena, ustekaben harrapatu zaitu? Bai, Andoni elegante gaur ere bai, beti sorpresan bat montatzen dut, eta bai, harra izan du, denak kantun, oso politi, bai. Oso pilotari maitea zarela zeu ere konturatuko zara. Sumatzen duzu. Bai, esan beti nari juot jenden berotasun da kariño hori, eta bueno, bain azkeneko partiduotan ere bai, ez? Eta esan momentu unkigarrik aurre ere bai, eta bai, harra izaten nahi da, eta bueno, nahiko emozionatu da, bai. Bueno, gasolina pixka bat utziko zenuen, oraindik batzu falta zaizkitzu eta... Zer? Oraindik batzu falta zaizkitzula, eta oraindik gasolina pixka bat izango duzula, noske. Bai, guain batzuk jai ditot, eta bai, urrengo partidu hemendiken Gasteizkoa izango da. Egun batzuk bai rekuperatzeko, beharko dut gaur lertuta bukatu dut partidu, bai. Zorionak. Eskerrik asko, Lehen. Eskerrik asko, oinatz. Bueno, ez da harritzekoa, leher eginda bukatu izana, oso gogorra izan baita, eta pentsa, mutil gazteak ere leher eginda zeuden, eta oinatz ere nola ezpa? Bai, ala izan du da, hasieratik gaina, ritmo hondiko partidu izan du da, eta ritmo horreri eutxin dioa. Nik uste partidu horren ona zila, pilotarik hori nabaritzen duen ere bai, ez da untokitik indarrak ateratzen ditu, eta egia esan partidu gorra indue, eta bada gorra ikea, baina gorra eta ikusgarrie gutxitan ikusten da, eta gaurkoa alaxi izan du. Eta ez da dila eskasago izan bigarrena. Binakako txapelketa nagusiko 7. jardunaldiko norgehiagoka jokatuko dute, Irribarriak eta Resustak, Peña bigarrenaren eta Albitzuren kontra, batzuk txapeldun izanak, besteak gaur egungo txapeldun ordeak, favorito argiak dira Irribarria eta Resusta, baina ikusiko dugu zer gertatzen den. Berehala gaituzue partida honekin, Donostiako Atano 3. Donostiako Atano 3. Berehala hasiko da gaurko partida nagusia. 7. jardunaldiko norgehiagoka da. Eta 7. jardunaldiko lehen 2 norgehiagoken ondoren honelaxe dago sailkapena. 7tik 6 dituzte irabaziak Elezkanok eta Zabaletak, beraz jardunaldi hau lider bukatuko dutela argi dago.
gainerako partidetan zer nahi gertatzen dela ere. Irribarriak eta Errezustak 6-4 dituzte irabaziak, gaurko irabazten baldin badute bigarren postuan bakarrik geratuko dira. Lasok eta Imatzek eta Altunak eta Martijak atzo jokatu zuten elkarren kontra 22 eta 21 irabazi Altunak eta Martijak partida gogoangarria benetan, 4 punturekin daude esan bezala. Urrutiko Etxeak eta Arangurenek 6-3 dituzte, bihar jokatuko dute Ezkurdia eta Tolosaren kontra. Jaka eta Mari Ezkurrena 7-3 irabazita daude, eta azken 2 postuetan Beña eta Albitxu eta Ezkurdia eta Tolosa. Hauei esan bezala, 7. jardunaldiko partida falta. Peñak eta Albitxuk gaur, Ezkurdiak eta Tolosak bihar Beotibarren. Apustuak bi ezkerren alde, Irribarria eta Errezustaren alde. Garbi. Hain garbi ikusten alduzu, Abel? Garbi ez dut ikusten, baina gorrin alde bai. Batez ere aurreko partiduk hartzen die kontutan, ez? Eta batez ere txapelketa nola dikoan. Nik uste txapelketa guzian zehar, bikote gorrie ahala handiko bikotea da, esan edo bi mutila handi asko ematen dioanak pilotari, eta gero bestalde batetik txapelketa askoz erregularragoa egiten nahi die urdinek bino. Urdinei esango nuke, oandiken joko hobea espero zaiela, bikote bezala inaiz esaten, Ze partidu ederrak ere inditue, batez ere esango nuke, Labriten jokatu zuena eta bereziki Albixuka partidua aparta intzula, baina bikote bezala oandiken lehen gurten ikusi ginizkion partidu osoik, oandiken kostatzen nahi zaie egiten, eta txapelketa guzian erregulartasun hori erakusten. Hori guziagatik nik uste gorrik favorito diela. Eta horrelako txapelketa luzeetan erregulartasunak asko balio. Asko balio dota gero beti esaten duna. Kirolen, suerte pixko bat ere behar da, eta 21-bateko guai irabazi izan balu, eta puntu bat gehiago da, nor daki askotan gauzek aldatu iten dira. Suerte hoxe alde edo kontra euki dezakezo, eta baina oain arte egia da gorri txapelketa hobea egiten nahi diela. Eta gero ikusten zaienak gorriei ere bai da, eunen bat baldin badauka bizdire ikaragarri ez daukenak, edo kolpekin erraz dominatzen ez duena ere, kantxara itxatxiken dila, defentsan eta sendo daude. Errezusta beti egitu dori, baina iruditzen zait Iker Irribarriak hortan aurrera pauso bat indula. Defenditzeko garaien. Lehen da biziko sakea Peñaren zat. Sakatzaile hona da. Eta gero esaten ginuna favorito gorri, baina urdinek lehen gurten erakutsi zuen, eta urten ere erakutsi du. Oain arteko bikoteik onenai irabazteko zorin egon duzien. Hauek, ahala handia daukea berez. Gero hemen, eune berdozo, eta beste gauz bat, aurkarik asko jokatzen du ere bai. Hoi hola da. Gauzea da, txapelketa aurrera dila, eta puntu pilatzen ere hasi barra daula. Eta pilotarik dakinen ere bai, eta puntu mordoska baditot, betire kantxara, ez dut esango lasaiego, bino beste modu bate ateatzen za edo. Eta puntun beharra dozonen, arrisku gartzeko beldur geixio, eta kezka gehiokin jokatzen da. Eta asteare bai, kezka gehiokin pasatzen da. Da Jon Anderre. Biladoa Irribarria. Oso ongi joan da Bila. Eta ezker boleari sekulako etekina ateratzen ari da. Erasoan dizdira hori geixo gutxi xeo, baina berezkoa do, Iker Irribarriak. Nik uste, eta hau, aurreko pilotakadakin behartu indo, Jon Ander Albizu, pilotakada batekin behartu do, eta aurrengoa errematen ikai. Ezkerraz indartxu,
Lekua badu Albitxuk, erki erantzun dio. Atzea Ikerrek, eutxi, nola gainera? Azal jarri. Ezker bolea txokora, ongi Peña. Gora. Andoni Aretxabaleta, Arratsaldeon. Haupa, Arratsaldeon. Bueno, ze gozatu hartu dugun, zuei jokatu zuen partidarekin eta ondorengoarekin. Bueno, nik ez dut larri gozatu kantxan, koste bat, peloti altxatzi bat ez behin, azbape guztu da ibili hanketatik eta eskuek eta zebez, eta bueno, azkenin hierri da, zena bezala eskumiaz bat ez ondo ibili, baina, bueno, bintzet partide oinatzet izute dut, nik ez dut asmau, baina partide ikusteko bintzet, bueno, entretenidu izango zen. Eta gogorra oso, bestea beste odolduta ikusten ditugu zuruainak. Odola, zapatia barri zamarri eta odola zorran dauket, orduan, bueno, barrien da, esan, zapatia barri duekin, bueno, ez dut asmatu gantzoan ez. Bueno, txapelak entzeko partidua eta gero txapelak entzeko omenaldia. Artista denean altzara zeu, Andoni, aurreskura dantzatzen artista. Da, ero frontoen izen da, ezin, egin artistia, frontoen ezin artisti izen, baina, bueno, ez, azkenien, aimarri dantza inotzen da, bueno, oinaz oso bereziz izen da beti nintzako, eta bueno, bere oso zerren bierda, ezin, barrio dantzanin, da, kotxin atorla okurri jate, eta, hala, otot eta paki. Zuk zeu bakarrik, jarri duzu frontoi guztia zutik, ez dago grazia gehiagorekin kantatzerek, Andoni? Ez da asko bier, horrepe, gaur gustura torri dit, ambiente onda eskertzeko hori bet, eta bentzot oroitzeko egune izan dela gorko. Eta detalle polita izan duzue gainera, Jon Erasunekin ere bai. Bai, azkenien bentzot bere Jone benezi dela, Jon kanpotik ikusten da, zelako pelotarik oso pertsona dana, eta kanpotik zer esanik, ogizati handi bat, dano lagune eta beti laguntzeko prez, eta hori da pelotatik eruten dugun txapelik handinetariko olako lankideak. Bukatu horretik, zer duenetzek horren beste maitatzeko jendeak eta lankideak eta beste pilotariek eta denek? Autentiku da, bakarra ez da olakorik, beti posik, beti alegri, beti laguntzeko prez, txarren eta gogeta, eta bat galtzen nahiz eta berak esan da, venga, nik irabaziko partide zuko inbuena, nahiz eta marra faiau beti hor lehengu animatzen, frontotik kanpora bai, eta horregatxik beti izango da, espeziala bainitz. Zu ere espeziala zara, denontzat ere. Nik horren beste txapel, horren beste esteuket, baina, bueno, pero bintzat hori irabazten dugu, nahiz eta txapelek ezigazio, lankidekin harreman hori, eta hori nik uste txapel asko baino importanti da. Bai hori xe. Zorionak, zuri ere. Andoni, eskerrik asko. Bai, zuei. Andoni Aretxabaleta. Erabat bapatekoa, kotxean zetorrela bururatu zaiola. Garri, bai. Ez da, kotxen bururatu zaizola eta niz, esan izo, laun arten edo zerbait ez, 8 launen aurren edo gehiago, hola, improvisatzeko, laundie berdo. Plaza gizona da. Eta gero, ausardia bakarrik ez, egokitasuna ere bai. Aurreskua dantzatzen bikain moldatu zen, gaur kantuan zoragarri, grazia handiarekin kantatu du. Eta bai, gauza askotan moldatzen dago ongi. Berpizkunde garaiko gizona dirudi. Eta ze hasiera gorriena. Bai, hasiera ona eta Jonander pilota pare bagaldutxo, lehen aipatzen ginuna, urdinen interesentzako hasiera hau ez da ona. Beti piloto luzek eta partiun aurretik joanezkeo beti mesede. Moztu Peñak. Ongi resista. Albitxu. Aztertu egin zaio. Irribarria. Oso, berantzin ere, Eta undarra. Zazpitik.
Erki Albitxu. Rezusta ere gozatzen, Peña sartu da. Ongi Iker. Ezker bolea, indartsu. Seira, erraz. Nola kendu, Eta baztertu. Oso fresko ikusten die Bigorrik, Oso. Rezusta ere asko gozatzen eta bizi irten zaio orain arte pilota. Lehenkoan Eguberri egunean Bergaran Eibarren jokatutako partida hartan azken zatian askoz gehiago kosta zitzaion pilota kentzea eta errematerako aukerak ekiditea eta gaur oraingoz behintzat gorriak biak oso fresko. Eta erabat agintzen ari dira. Eta ez da esateik altuera frontisen osongi aprobetsatzen ari deni, bino beti bere pilotaka da ukituta, eta nik esango nuke hori, ia denak behintzat frontis erditik gora. Aurraririk kendu iten zaio. Atzera Irribarriak. Oleaz, Albizu. Osatu gabea. Peña. Hau, kanpora, naita zabaleratua izan da, bai, baina kanpora alde egin dio, 6 eta huts, eta partida etetera atoz urdinak, eta guk berriz iragarkietara joko dugu, eta ondoren emango dizuegu datu adierazgarri bat. Laurogeita 2 pilotaka da, begira. Korrietan aurrelariak, atzelariak baino 4 gehiago, 24, Irribarriak 20 Rezustak. Urdinetan berriz, Peñak 12 besterik ez, Albitxuk 26. Eta ez da datu ona hori. Nagusitzen hasi beharra daukate, jokoaren ekimena eskuratu beharra daukate, partida honetan aukerarik izan dezaten. Orain ere atzeraka etorri behar Albitxuk, eta gora joan zaio. 7 eta huts. Eta orain arte, 4 zenbakidun pilota bakarrik erabili dute. 97 pilotaka da dituzte orotara joak, urdinak ateratako pilota da. Urdinena alde batetik, 4, 5 eta 6 urdinenak dira. Eta gaur lehendabiziko sakea Peñari egokitu zaio eta urdinek ateratakoa, baina gustatu egin zaie Irribarriari eta Rezustari, eskuan ongi sartu zaie, sentsazio onak izan dituzte eta aresegin segitzea erabaki dute. Eta unionetan isiltzeko asko falta ez dutela artekariak. Goiko txapara joan zaio Beñati. Ezkerka da, erra izan da? Bai, hala izan du da, bai. Bai, lehen aipatu zontatuekin, irtenbide bakarra izan liteke gorrik askoze gehiago galtzen aitzea, ez? Baina galtzen ere oso gutxi ibaitea, hause duelen da bizikoa, galdu duena. Azkenen horrek esan nahi do, pilotean eta jokun nabarmen agintzen nahi diela, ez? Lanak banatzen, eta hoi esaten duna, azkenen den atzelaria dela edo den bikotea dela, dautean kolpekin askotan limitera edo revoluzio oso altutan jokatzea behartzen ditu. Eta guain arte, abiadura gehiago ematen nahi zaio jokuri, eta urdinek guain arte ezinen ikusiko du hemendik aurrera. Naita, erdi-erdira ateratakoa, eta Beñatek ez zineutxi. Ongi Hortolosarra. Alaxe da, bai, gero imatzen du urdinek atatzen duen pilotau bajugoa delare bai, Nik esango nuke frontisetik irtera gutxi odula eta lurrean ere ez dela bestea bezin bestea altxatzen, hemen ikusten da errepikapene. Orain 5 zenbakiduna atera dute.
Irribarriak boleaz indartsu erantzun dio, eta tantoa gorri berriz ere pilotakada bat aski izan du. Aramarrak 8. tantoa eskuratzeko. Berriz ere, laua kantxara. Ezker boleaz gaitzeko konfiantzarekin diardu, eta zen olako abiadura ematen dio. Ze pote indu, oso bajo indo potea, Peñak erantzun dio, ezkerra irez. Atzera Ikerrek. Rezusta. Jokoan pausatua. Ongi Iker. Atzera. Albitxu. 8 terditik Rezusta. Gerra. Irribarriak eraman eta Ormabikoa. Atzera orain. Albitxu eskatu eta atzeratu, erki. Tanto oso nahi egatzen nahi da Albitxu, Peña. Bien tartera ongi. Gainean da. Ongi Bergararra. Ezker bolea txokora eman da hori ere. Atzera, Sotamanoz ongi eta ondarra. Ezkerkada pikaina. Horrekoa Zabalera. Argigarria huera. Argigarria. Ikusgarria. Abiadura undia eta gero gainera Zabaleko arraskoa gantxoarekin bezala neurtuta. Gero posturi hortan gorde ikemaito gaina jokaldi azkeneko momentura arte. Eta horrez dio deustako den boik eman Jon Ander Peñari. Begira. Ikusiko da. Zabalean geratzea erabaki du. Eta alere ez du ezertarako aukerarik izan. Lau egindako ditu. Irribarriak bat biparetaz aire ziru. Irurak ere ezker boleak. Ongi Albitxu. Gancho ona Peña. Eta tanto. Ongi hor Tolosarra. Hauxi izan du aukera oso gutxietako bat, Baina Rezustak eman dion aukera gutxietako bat, aire sartzeko. Arki baliatu du. Albixu, behartu du ez behartu, askotan kendu dio, baina Rezustak orain arte pilota Jon Ander Peñari. Hau ez, da ze gantxo ederra jo du. Bost zenbakidun pilota berriz ere kantxan. Aurreko ezala erdira. Osongi erantzun dio eskuin Sotamanoz. Irribarriak naita zabaleratu pixka bat. Eutsi bainate. Gantxo ona. Albitxu. Zazpitik bolea zegaman Bergararrak. Eraman eta lauter dira. Moztu. Eskuinez, erki. Iker sartu dor. Unpalaster. Rezusta. Ongi. Albitxu. Aztertu gainera.
9 terdira. Peña bila, ez dukantzen moduko izan. Jaitsi Albitzu, oso ongi gainera. Gainean da. Ireki urruti zegoen Beñat eta eramaterik ez du izan. 4-9. Beno, orain jokoan ekimena zenbait bola eta meintzat eskuratzen ari dira. Eta hori ezinbestekoa da. Baita pilota honekin gauzek aldatzen dire bai pixko bat, esan nahi dut Jon Ander nik uste hobekio jartzen dela pilota honetara Beñarrez ustak ere kentzeko arazo gehiago ditu, Jon Ander Peña jokun gehiago sartzen da, sartu denetan anguloak ongi hartu ditu, behartu ditu aurkarik esan nahi dut, gauzek aldatzen die. Ikusiko du, askotan gertatzen dena da olako partidutan hasieran joaten zaizkizonen aurkari, gero egoera horreri buelta ematea edo partidu irabazte askotan zaila izaten dela, baino nor daki, guainiken partidu asko falta da noski. Peñaren sakea. Ezker Sotamanoz haze erantzuna Aramarrak. 8-4 Bolea. Moztu Peñak. Eroritakoa ongi. Sokora erremate ikuskarria Tolosako egin duen. Aparta, eta ari dira errekuperatzen. 7 eta urtsa aurreratu zaizkie, 9 eta bilorosiago, eta pilotakadetan alde ikaragarria ikusten zen. Oraindik ere badago, baina ekimena gehiagotan izaten ari dira, errematerako aukerak gehiago eta garbiagoak. Eta aldeak dezente murriztu dituzte gainera. Sakeak 5, erreferak 9. Albitzu. Asko gozatzen pilotanekin Jon Ander Albitzu, Eroritako pilota, Ezker Sotamanoa Peñak, eskuinez zarki. Kantxoa kanpora. Abiadura handia eman dio. Baina ustel. 10-5. Joan nintzaio, galdu indo, baina urdinen partidu hori da bizko bat, ez? Neurri hona zula esan nahi du. Neurri hona zula, eta pilota horrea berak ekarri du. Urdinek ekarri du. Pilota berria. Bat zenbakiduna. Erantzuna. Ezker Sotamanoa ikaragarria. Ongi Albitzu. Gain.
ezker bolea, Irribarria. Moztu. Leku txarrera joan zaio, baina Iaso Peñak, ezker zeharra. Ezker sotamanoa, Erra zateatzen zaio, Zer nolako grazia. Rezusta bostetik atzera. Jokoan Zaragarri pausatu. Zeinen erraz egin duen. 6-10. Eta Peña bera izan du ditun aukerantzako asko asmatzen, esango nukenik. Aurrekoa joan nintzaio bai, bino gutxienez sartzen denen aurkarik lan zailetan jartzen ditu. Hau aparta izan du da. Urdine berriz beren pilota aterako du eta atzelari lanare aldatu iten da. Aita berriz, azpitik, erdire. Eta ezin eraman. Hor arazoak Bergararrak. 7-10. Eta partida nola hasi den ikusita. Orain. Gauzak oso aldatuta ikusten ditut. Ekimena dezentetan hartzen ari dira. Peña eta Albitxu. Eta eskenatoki aldatu egin da. Naita Zabalera, baina kanpoan. Eta bigarrena badu. Hau, naita izan do, bai, harritzen hauna da, horren Zabaletik Zabale jotzea zaile da, Txoko aldetik beti. Zabalera, erdi aldera edo arnako zuen. Iruditu zain niri behintzat, Itzen saiatu ala izan entzen, bai, bino zaile da, hoi... Ezpaita gaina zuzen datorren pilota. 11-7. Peña gerantzun dio ezker sotamanoz, atzera Irribarriak. Barrura egin du pilota horrek, Jaso, noraino Beñat. Urrutira, 6 goleaz, Zerti Albitxu. Tokora, iritsi eta deja da, orain arazoak, eutxi Beñatek. Albitxu, 3 terditik, astindu, ezker sotamanoz, eraman Beñatek. Beharriz ere ezker sotamanoz, eman egin dio Jaso Albitxu nolabait. Atzera Ikerrek. Hau beste partidu bat da, Bai, aldatu egin da. Moztu Peñak. Bizi moztutakoa, Jaso Ikerrek. Ormabikoa. Moztu. Jaso Peña. Ezker bolea txaparen gainean. Keinu. Gozatu. Txokoan pausatua. Iritsi eta deja da. Eta gero salduta eratu da. 8-11. Gauzak aldatu egin dira hemen. 249 pilotaka da, 28 minutu eskas. Eta Peñak dagoeneko egindakoetan harrapatu du Irribarria. 4 egindako.
Irribarria lehenengo zati luze xamarren, ia erabat erasoan haitu da, eta oso bizi dau kolpe zerraz ikusten da, aixe atatzen zaio pilota, baina guain gehiago Eibarren gehiago behartzen nahi da, Peña defentsan gehiotan nahi da jokatzen, eta nahi dituz aurreko partiuta, baina gehiago kostatzen nahi zaio defentsan, gaur. Pilotetara pixka bat beranduago iristen nahi ote den iruditzen zait. Jokin Altuna, arratsaldeon. Gaur ere frontoian. Zetik gertu eta egia esan, oinatzen azkeneko partidu die, oinatzetaz aparte Jon txikitati pelotan indeten launik handinetako da, eta egia esan, bai gaur da bai lan baten Iruñan egon nahi dut, eta egun polite tortzeko eta guztu. Eta polita, orain arte ikusitako eta lehen partidura, txapelak entzeko atera da, eta geroko omenaldia ere bai. Zuek hor izan zarete aldagelan, gero partidu bukatu eta gero oinatz Bengoetxearekin ungitute egongo ze? Ba, oinatzei esan guztua, egia esan pozik ikustea, nik esango nuke partidu hona induela, eta gaina, ikustea jendek behar ze kariñoa dion, eta polite izan da, hando nik esan harrituta egatu hinduna egin, eta dena poliki izan da, eta olako gehioren bezik oinatzek, eta gehatzezkion partidutan asko gozatzen behintzat. Bueno, eta orain txapelketa nagusiko partida, zuek atzo larri partidu hundi batean irabaztea lortu zenuten, gaur hemen Irribarri eta Errezusta Egurrean hasi dira, baina partidu aldatu eginda. Bai, nik ikusiten angatiken partidu berdindu ikustet eta urdina ire beharrizko ikuste. Esan nuke partidu guztitan urdina ikustzaila behan aukera bauzkeala, baina hasi irauntan gorrik ondo dut ez aparte, esan nuke beak opari desenten dituela, ez? Eta ikustea, opari oik ike ez balin batio eozin ibazteko gai diela, eozin kontra dominatzeko gai, gaur tramo batzutan dominatzen nahi die, da bikotenen kontra zaie da hoi, ez? Hani oso igualatu guztu bukoera arte. Eskerrik asko, Joki. Bena. Jokin Altuna atzo gaitzeko partida jokatuta dago Amezketarra oso gogorra izan zen. Eta ederra. Eta gaur hemen Oinatzi eta Eratsuni babesa emaen airik. Eskuin sotamano luzea Irribarriak bederatzira Aixe eta Albitxuri kanpora joan zaio. 12 eta 8 eta Jonan Derralbitxuk urruti zen, bai. Baina zazpi galdutako baditu dagoeneko. Partida aldatzea lortu dute, baina iraultzeko sendotasuna ere erakutsi behar dute ahalaz gain, eta ikusiko dugu horretarako gai diren iragarkietarakoaz. Epa, agurre galdu da. Donibane Garazitik Henri Uzafrenen azken orduko berriak. Lehen esan dizuegu, lehen finalerdia baikita dukasu Gaixe irabazi duela Luis Sánchezen aurka. Luisek irristegin eta min hartu omen du eskuineko belaunean 18 eta 8 galtzen zijoala. Jarraitu egin du, ez dakitzen bateraino eragin dion kolpe horrek, baina bintzat dukasu Aixe nagusitu zaio emaitzari erreparatuta bintzat. Eta bigarrenean Bati Ospitalek 40, Pello Larraldek 32, beraz dukasu eta Ospitalen artekoa izango da final handia. Peña. Sokora, Andabeñat, berak ere jokaldia, barrunazko efektuarekin. Barruan. Naita, Ikerre? Ez dakit. Zeikuru ditu. Bederatzitik, Eusi Albizu.
Olea indarrean, baina erdira. Ongi bainat. Ongi. Atzera aldi. Berra. Motz-motzean egindakoa, motz-motzean egin beharra zegoen, Zabaleko arrastotik 2 metrora baitzegoen. Eta ez du behar besteko doitasunik izan erremate horrek. Kanpora aldegin dio. 13-8. Askotan nahi da txokoan utzen, eta hau Zabalera jodo, Irribarria. Bat zenbakidun pilotarekin. Ona pilotaka da hau. Egiatea da. Rezusta. Ezker zeharra kanpora. 9-13. Partidak intensitatea galdu egin du. Abel, pixkatxo bat. Posible da, bai, oztu bezala inda partidua, Gehien bat esango nuke, azkeneko tanta bukatu gabek izan du diela, edo jota azkenen bi bikotetako batek galtzen duen arte, eta egia da partigola ikusgarritasune pixko bat galdu iten dula, bai. Eta hori gertatzen nahi zaio partiduri. Era berera, lehen aipatu duna beste partidu bat ikusten nahi, guan ja bai borroka daula, eta albizuk hasieran galduko pilota batzu, ja sentatu ekantxan, bere maila ematen nahi da, guainko pilota zontan ikusten duen bezala. Peña sartu da, indartsu. Ezker sotamano ikaragarria. Hor mina hundia egiten du. Ikaragarria rastasun eta gatza. 14-9 Jon Eratxun Helenarekin. Bai, aste arte honetan jakinarazi zuen, jakinarazi zion baiko enpresak ez duela jarraituko, eta naiz eta guk 3. partidua ez eman, gustatuko litzaidake nola dagoen gutxienik jakitea. Jon Eratxun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ez ustean harrapatu altzaitu erabakiak? Bai, nik joandik gaztea eta pelotan segitzeko ilusia handia negan, da jakina zitenen ez duna segiko golpe handia, baina bueno, agola da eta ez da besteik. Tira, hain demora gutxi profesionaletan, oraindik hain gazte eta gauzak nola dauden, ez, pilota profesionalean? Bai, dauna da, oain hola funtzionatzeu, behintzat nahi hola tokatu zait, eta 25 urtekin etxeak gutea gauza tristea da, baina bueno, ez da beste erabatea pelotan jokatzen segi, eta asko gustatzen zaigu pelota eta horrela segiko da. Taldekideen babesa hori bai jaso duzu, eta oinaz Bengoetxari egindako omenaldian ere hortxe taldekideek detailea izan dute zurekin. Bai, Andoni artista bada, daneako balio hau, eta genuen sorpresa nire bat harrapatu dit, eta asko eskertzei hori india den detailea, bai. Eta zu ikustera etorritakoak ere badaude, beste Jokin Altunak esan digu, txikitatik lagun handiak zaretela, eta gaur hemen egon naizuela, bai oinatzen agurren, eta baita zuk hemen Donostian jokatuko duzun azken partiduan ere. Bai, Altunakin gazte-gazteatik adinkidek izan geha, bateare joatu izan dugu kontrare bai, eta lagun handia eta bai, eskertzei dut behire etortzea. Bueno, azken partida, okerrezko nago, larun batean Labriten izango da, ez da, Jon? Ba, larun batean Labriten jokatzeko esan ziaten, da guztua. Nik uste leku hona gala, despedizu dut, eta guztua. Nola edo ala pilotan jarraituko duzu, Jon? Bai, nik pelotan jokatzen segitu nahi, asko gustatzen zait, nire txikitatik besteik ez zetin, hoxe gustatzen zait, eta
pelota jokatzen segiko jo bai. Animo, eta eutxe goiari, eskarrik asko jo. Vale, eskerrik asko. Jon Eratxun, Zizurkildarra, 25 urte besterik ez. Eta pilotan jarraitzekotan beste gisa batez eta beste erabateko partidetan jarraitu beharko zaio, beste erremediorik geratu dena ikaragarria, baina alaxe daude gauzak. Garai batean pentsa zina zen hori, 25 urterekin, bai, beti pentsatzen zen, eta hala da, pilotarie. Gaur egun ikuste abudogo heltzen dela pilotarie, baina hala ere, bere urte behar ditola, ere euneko euteko, baina gaur egun euneko eunera iritsi gabe, askotan kontratuak bukatu, eta ez die berritzen, eta hoa dokuduta, bai. Peñak, barruan. Jaso, ez ustak. Sokora. Berriz. Eta remate ederra indu gainera. 11 eta 15. Eta partida bizirik ikusten du. Bai, bizirik ikusten da, joku ebera aldatu delako, ez da hasieran bezala, bai, Jon Ander pilota batzuk galdu dituela, gero bestalde ere bai gorrik nabarmen dominatzen zuen, Jon Ander Peñari aukera gutxi jokun sartzeko, guain hori dena aldatu edau. Gertatzen dena da gorrientzako, markagailun ez du jokun gauze berdintzeaz gain, markagailun ere ez die joaten, eta hori denagatik partidu ireki edau guainiken. Erdira naita, Irribarriak erantzun dio eskuin Sotamanoz. Atzera Albitzuk, gora. Eta gaur ere galdutako gehiegi Ataundarrak. Hau garbi ezun, eta gaina partituko momentu hontan, Beti hortxe dola, 15 tanto pare bat inezkeo, Zatozak, bai, hoi da. Aukeraren bat ematen diete beraiek, eta berriz ere. Bostanturen aldea, eta sakea, eta pilota, Irribarria entzak. Eta ratoiska hortan beste egiten badizue, beste meritue, baina norbera galtzen dunen. Oleaz Peña eta Santo. Ze postura inogun, Dotorea izan da oso. 12 eta 16. Begira. Erortzen ari zela, oso ongi bihurritu du. Dagoeneko hobetu ditu Peñak Irribarriaren datuak. Galduak bina dituzte, Irribarriak 5 egindako, Peñak 6. Zenbaki duen pilota kantxara. Sartu da hor. Gozatu. Gantxoa Peña. Edozein modu sartuko errebotean, Abel? Ez. Eta zekenagoa dirudi bai, pisugoa. Volumenez ere sentsazio hori ematen du, ez? Kanpotik behituta, handiagoa baliz bezala, Jaso Albitxo. Antxoa. Kontra erasoan Peña. Jada erdira, Jaso.
Irekitzen saiatu da hor. Tanto garrantzitsua dago. Bai. Erasoan korea izan da gantzoa. Abiadura bizian egindako errematea eta gainera oso handi gurutzatua. 13-16. Eta irudipena ematen di Xabier askotan eta askotan Jon Ander Albizuk hartzen du erantzunkizune, bikote urdinen erantzunkizune, baina gaur Peña bera hartzen nahi ote den, askotan sartzen eta askotan asmatzen. Askotan bere joko erasokorra da eta partidu guain arteko partidu askotan garaiotako galdutakoa gehiago egitzen zitu. Gaur ditunak bino. Eta jokun sartzen aukera daukenen kaminiken. Zazpi egindako Tolosarrak. Jardunaldiko pilotaririk hoberena hautatzen lagundu nahi baldin badiguzue. EITB.eus zeharmarra pilota helbidean duzue aukera. Kamiseta baten zozketan sartuko zaituzteko. Peñaren sakea. Indarrean erdira. Gantxoa. Gaso Ikerre. Otamanoa. Eraman Beñate. Bultzatzen ari da, Peña bigarrena, asko bultzatzen. Hamalau eta 16, eta Albitxuk 9 galdutako izanik ere, 2 tantora jarri dira. Eta tantoze gatzakin jokatu du, saketik hasita, saken ere eman indio, Denak berak jo ditu, denak intentzioakin, eta bukaera oso ona. Sartzerik ez du izan. Peña. Aztertu egin zaio Albitxuri. Irribarria. Atzera. Errebotera inguratu eginda, iritsi ez. Punpaidez zeinen erraz erantzunion Albitxu. Goi Kolosan jotakoa. 8 terditik ataundarra. Beste boleakada bat, kanpora! 15-16. Eta Irribarria. Eta orain Rezusta ere bai, atxeden setera atoz. Eta nik uste partida eten egingo dutela. Alaxe da bai, epaileari behimenik eskatu gabe, baina eseri egin dira. Bizirik Peña eta Albitxu ia ekarrian lortuko ote dute. Bere ala gaituzue, ondorengo tantoekin, partidaren azken zatiarekin, Donostiako Atano 3. Amabost eta 16. Peñak aterako du ondorengo sakea. 6 zenbakidun pilota zeken honekin. Gorriak nagusitu ezinik. Eta Peña asko asmatzen. 8 egindako 2 galdutakorekin. Gaur galtzea kolpe handia litzateke Peña eta Albitxurentzat. Lehen itzulia puntu bakarrarekin amaitzea. Ja oso kezkatzeko litzateke.
Partida badakarte, ea iraultzerik lortzen duten. Irribarrea bolea zerasoan. Atzera alditzu. Gainean. Forma bikoa. Oztu Ikerrek, sokoa tegara. Zulo ondia geratu da eta ederki baliatu du Jon Ander Peñak. Ados, Jaun Andreo gados, lehenbiziko berdintzea. 7 eta 8 eta 9 eta 2 aurretek joan dira. Gorriak geroxeago 15 eta 9 eta 16 eta 11 ere bai. Baina harrapatu dituzte. Hemen Ikerre bere buru esaldu da bizko bat, dena utzi dio eskure Jon Ander Peñari. Sakean hasten asko, Jon Ander Peña. Atzera ditzu. Pompairez daman. Bergararra. Gantxan. Zenba jokatzen ari den horren, bai? 10 egin dago. Eta nik esango nuke Jon Ander Peña berak ere pixkoa beldurra sartu diola Iker Irribarriari, Oain gauzek aldatu indiatzeko kuadrotan ere bai, baina ez du hasierako alaitasun horrekin ikusten eta irudipena ematen dit pilota jotzeko garaian duda askokin dabilela. Oso ongi ez dakiela zer egin edo non egin ni. Eta hoi Peña bera sartu dion presioagatik dela iruditzen zen, ez dakit. Erdiko sakea gainean da, baina kanpoan 18 eta 16 7 tanto segidan egin dizkiete Urdinek eta bigarren etenaldi luzera aurretik iritsi dira Baikoko ordezkariak. Bueno, hau da gauzak aldatzea. Eta pilota honekin erabat nagusitzen ari dira gainera. Jon Ander biak, baina oraindik ez da ez erabaki. Iragarkietaragoaz. Hemezortzi eta 16 Peña eta Albitxu aurretik eta begira. 7 eta huts. Lanerdi eta 11 eta 8 geroxeago 15 eta 9 aurretik izan dira. Aspeko pilotariak, baina erabat irauli dute. Norgehiagoka eta une honetan 2 tantoz aurretik dira Baikoko mutilak. Indarrean berriz ere erdira. Ongi eutxia. Eta txapara joan zaio Beñati. Pilota garbia zuen. Bos galdutako Bergararrak berak ere. Eta aspaldi honetan agindu gabe. Lanbistea da bizko bat, behartu gabeko pilota Beñarrez ez da gola galtzea. Eta momentu txarren gainea, oso. Oso une garrantzitsua. Eta beste bat. Etenaldiaren ondoren 2 pilota garbi galdu ditu Bergararrak. Eta gaur ere Eguberri egunean bezalatxu. Hasieran fresko zegoelako irudipena indigo. Baina bigarren zatian askoz ere justuago dabil.
Ezker bolea txokora, eta kanta hau ere zoragarria izan da. Atzo 21 eta 17 aurretik joan ziren. Laso eta Imatz eta garaipen agies egin zien. Gaur alde handiarekin aurretik ibili dira Irribarria eta Rezusta. Eta partida galtzeko zorian dira. 6 tanto segidan egin beharko lituzkete, hasieran 7 ere egin dituzte, antzeko zerbait beharko lukete. Baina partida zeharo aldatuta dago eta Irribarriak lehendabiziko zatian protagonismo handia izan du. Baina koldian egindagorik ez du. Eta erabat mendean hartu dituzte bigarren erdian. Eta Peña berriz txokoan bukatu du, Eta bukatu da partida. 22 eta 16 bigarren puntua. Jon Ander bientzat. Eta lehendabiziko hartan Berriozarren Peña asko jokatu zuen, gaurko honetan ere bai. 11 egindako bi galdutakorekin. Bere alagara protagonistekin aurrez eten alditxo bat. Bueno, jarraitzeko moduan garela esan digute, beraz aukerari daukazunean, Elena, aurrera protagonistekin bien bitartean gain begirada bat emango aldiegu datuei. Irribarriak hasiera elektrikoa eta distiratsua izan du, baina gero distirak erabat itzali zaizkio, 5 egindakorekin eta horren beste galdutakorekin amaitu du norgehiagoka Aramarrak. Peñak berriz egindakoak 11 eta galdutakoak 2. Bueno, Jon Ander Albitzu Elenarekin da, gero errepasatuko ditugu estatistika. Gaurrera, Elena. Jon Ander Albitzu, zorionak. Gure asko. Bueno, ez dakit zuretzat erraza den partidu honen hausnarketa egitea? Ez. Hasi desastre naiz, hasieran hotz bezala, ondo behotu asko kostatzait, gaina galtzen hasi naiz, gauza behar egitean bigezkarak izan da bipait gotzen, zabalea gotzen bai, pixka da derbestuta hasi naiz, eta egisan neonek ez da nola irazion, ez? Jon Anderrekin uste partidu handi indola, bat erreztu erregalau, ni galtzen ona behar egiten zuen, eta horri eskarak partidu iraztela hortu du. Horre lehen zatian, uneren batean, aulkian bakarrik eta eserita, ez dakit, ematen zuen, aizinela pentsatzen, bueno, hemendik alde egin nahi dut, etxera joan nahi dut lehen bailen. Ez, alde egin nahi ez, irabazi nahi non, eta bueno, burrukan seite, ez? Inkomoda initzen, gorputz ere ezin soltauik, bete eta 3 pelotaz gotzen itunen bete egiten itzen, da ezin bueltan, ez? Hemen deskantxu dene. Kanpo ateatzen nintzen, arnaz bizka hartzat, eta gorputz txarrakin, baina lanen segide, torra mala maustetik aurrea ez da galdu, eta horri eskarak biraztela hortu, ez? Jon Anderrek momentu klabetan behar egin tantok, behar eta ditu tantok aurrea, eta behar eskarak. 13 eta bateko partziala lortu duzu, eta 9 opari eginda lortu duzu, 22 ikustea. Ba, eta behatzen ikusten nioen alditutela, ez? Saizuna asiratik gorputz txarrakin gero bukaeran igual hobeto, baina ezin soltauik, beteta, gorputz txarrakin nion ezin soltau, eta baina puntu irazeo, isa importantena hoxe ezan, eta eskerrak Jon Anderri, eta arrurrengoa irazten duen. Izan ere zuentzat, hain garrantzitsua zen, puntua behar bada lotuta ere bai, presio handia, behar bada gaur galduta ia denak irabaztera behartuta zineten. Bueno, puntua da, agian eta guzti horrengatik behar bada gorko garaipenak eta gorko puntuak balio gehigarria duela, ez? Agian puntu bat baino gehiago balio duela zuentzat. Bai, ikusita nola hasi gabintzet, bai ez, hor 9 eta 2 zer batzen, itxura kaskarra ematen eta izan duzuna ez puntua behar gendun, bigarren puntoi importantea zangotzako. Sentsazioak txarrak ez hasten zer, baina gero partidutan momentu klabetan kostatzen zaio gure hoen ateatze, eta bueno, gaur Jon Ander atea donik, erditik aurrea lanen segiet, bukaran hobetu esabuko, eta bueno, horri eskara bai iraztela horteu, eta hor konfiantza bizka ematen diun urrengotako. Lerro burua, bizirik zaudetela? Bai, hoen dibintzet.
aukeraren bitartean, bai ez, oraindik bigarren buelta guzti falta da, aurreneko nin ez deuna itxema hor sartuko, eta oin ja, beti esaten duna ez, 3. postu horri meritu kentzen zaizkio, 6. sartzen, baina oin gu gare posizio hortan, 6. behi da horren gare, eta hortxe sartzen gan, partidu honak egitegun, konfiantza hartzen duen, da bikote bezala gora batzen. Zorionak, eskerrik asko. Galdutako asko izan ditu, bai, lehen zati hartan, baina azkenean okerrak zuzendu dituzte eta irabazi Irribarriak 5 egin eta 5 galdu, Peñak egindakoak 11, galdutakoak 2, Iparetaz 1, Irribarriak hasieran Kejaraz 2, Peñak Airez 3 Irribarriak, 3 ezkerboleak 8 Airez Tolosarrak. Rezustak eta Albitxuk eginik ez dute izan, galdutakoak 6 Beñatek, 9 Albitxuk. 458 pilotaka da, gehien Albitxuk 118. Eta lehendabiziko zatian deskonektatuta eduki dute Peña, baina azkenean Rezustak jo duen kopuru berbera 108. Ordu beterako segundu batzuen faltan geratu da partida. 22 eta 16 Peña eta Albixu irabazle eta Jonander Peña ondoan duelena. Zorionak, Jonander. Bai, eskerrik asko. Irabazle, ibili eginda. Nola? Irabazle, ibili eginda. Bai. Siniste alduzu? Egia esan nola hasita ez. Nik uste behar gendun, oxigenoa bezala behar gendun puntu hau, eta oso pozik puntuakin bai. Partidu ezberdinak, partidu bakar batean, ez da? Bai, ala, ez, biok tensio handia gendun hasieran, ez geha ondo hasi, beak, pelota batzu bota ditu Jonanderrek, baina nire naiz zuzen hasi pelotan, eta geho, bigarren parten, naizta aurre hartu diguen, sinistu indegu gure burungan, hortzak estutu ditu eta oso pozik buelta emanagatik. Fede ez duzu galdu, naiz eta markagoilean oso atzetik joan izan boladetan. Ez, egia esan, pelotan bigarren parten oso ondo ibili naiz, baina balio gehi ematen diot buruai, ez? Mentalki nik uste fuerte hona izela, aurreneko parten eta bigarren gone bai, eta oso pozik. 11 egindako galdutako birekin, zenbaki oso onak dira azkenerako. Bai, oso zenbaki onak, egia esan nik uste bigarren parte oso nahi detela, baina hemen hoi dago, ez, batek ezin dunen egun txarra dunen, bestek lagundin behar dio, animatin behar du, eta biok pareja osatzen dugu, biok irabazten dugu eta biok galtzen dugu. Puntu bada, garaipena da, baina oxigeno pila hartu duzu gaurko garaipenarekin. Bai, ala, ez, azkenen behar gendun, ez, pare bat aste oso partidu onak jokatzen nahi ginen, baina galtzen nahi ginen, eta ez gendun puntuik lortzen, eta esan dezun bezala oxigeno haundi da, astea beste erabatea pasatzeko, eta hurrengo partidui gorrek itxeko. Eta bigarren itzulia beste modu batera ikusteko ere bai? Bai, noski ez, azkenen puntu batekin bikin bigarren itzulia iatzea oso diferente da, ez, puntuk oso garestik dira maila hontan, eta ea 2022 ondo jarraipen hon bat ematen dion, eta berre hurrengo partidune ondo haitzen gan.